Etorri zeuretxera. Bai, bai, etorri, posi. Placer bada zeurekin egotie, eta bueno, lehen komentu dozkuzu saturaran opera be harriagan ikusita entzuteko bai. Aukera eukiko dugule. Bai. Gogokin, ez da? Imaginatzen dut politxe hor bertan ikusi eta hortaz beheko zatzie. Bai, bai, bai. Bueno, zazpi urte ibili gara proiektu honetan. Zazpi? Bai, zazpi urte, zazpi urte. Ni bi urte idazten, Juan Carlos Pérez iru urte eta erdi edo, musika idazten, eta gero beste geratzen dena. Ez dut gukak hablar. Ba, hori, estenografia, hor luziazti garra gabilida, eta hori dena montatzen. Bai. So, horrek lan karran dixi eskatzen da horretik bai. Ba, eba, ezke opera bada, oso opera gutxi daude euskaraz montatu direnak horrela utxetik. Ez, gauza bada opera bat, ba, opera famatuak, ba, Putxirinenak, Mozart, edo dena delakoa, ez? Bo hori, egitea, ez? Berriz egitea, baina utxetik libretoa egin, musika egin, estenografia egin, kantariek ere etzekiten, etzekoten eredurik, hau nola kantatzen da, ez? Ez zuten YouTube-en ikusi, claro. Ez dakin hor claro. Gauza bera kantatzen, orduan, bai, bai, dena utxetik egin dugu eta zoragarri. Gaur bertan, Juan Carlos Pérezek idazten zidan, gauza zoragarri bat egin dugu, Kirmen, Eta benetan pozarren nago. Eta montaje guztixe ikustie, hemen Arriagan zelako izen da. Hainbeste urte eta gero, horrea iritsi eta zure obra hor ikustea ja, jende guztiakin, bai. Dena beteta. Bai, ba, berezi izan da, zira nik enuen entzaiotara eta joan nahi. Enuen joan nahi, zaten nugu. Ba, ni pixka kanpoan, oza, dejo azer, ez dejo jugar, ez pixka. Baina gero ja sartu zitzaian hor, bai, banoa. Eta flipatu inuen, lehenengo ensaioan ja flipatu inuen. Baina zer da, nehar, lau aldiz ikusi dut opera eta lauetan negar egin dut. Eta gero, politena zer jendearen erreakzioa, ze estrenaldian oso gaizki pasatu genuen, izan zen hor, Juan Carlos Daviek hor, a ber, eta Lucia Astigarragari bai, eta bukatu zen opera, eta hor, hiru segundu, hola, isilune... Eta gero, batean jendea zizen txaloka, eta gero zutik txaloka, eta, klaro, baina hor, iru segundu egin izan zire. Operan, nik gazten unian, opera jun izan naiz, eta batzutan jendeak abutxea egiteu. Osea, libertade guztia da, txalo egin, edo abutxeatu, edo obra erdian hartu eta martxa iteko. Martxa iteko. Orduan, klaro, zuzaude hor, lehengo aldiz, idaztezu opera bat, musikak, eta iru segundu egin, eske eternidade badia. Bai, eternidade badira. Eta gainera oso izan da apurtzalia, ez, opera. Alde batetik, historia datik. Hori nahi deu jakin pixkat. Laroiko amarkadan girotu edau, eta zelaku eda hori bebizitzi eta gestionatzia. A ber, Juan Carlosek esan zian gauza bat, esan zian, a ber, nahi dut opera bat egin, oso ondo, zen dira. Aztero egiten dut. Eta gero, egingo duz, bakarri nahi duz Saturraranen kokatzea, Saturraneko ondartza. Ah, berak esan zizun hori? Berak esan zian, kokatu ondartza honetan. Eta historia jakin gabe eta ez zer? Historia libre, historia libre. Berak nahi zun Saturraranen. Bai, berak nahi zun Saturraranen. Ah, ze kurioso. Eta hori, eta eman zian gaia, edo gaia baino tokia. Eta nigo horretu nintzen, Saturraranen badu bi aitz, hor daude oso aitz famatuak, eta ba historia ba nola maitale biziren, ezin ziren elkar maitatu, eta itxasora jauzin zuten, da gero handik atera ziren bia, itzeta hori, ez oso romantikoa. Saturretaran ziren, baina honik esan, bueno, ez duek hori, ez, ekarri behar da gaur egunera, eta mutilatan eska izan beharrean, ba, bineska. Erabaki nuen jartzea, ze, gogoratu nintzen, laroiko amarka da, irurogeta amar, laroi, bulta hortan kokatzen da, irurogeta amar, ez, sortzi, behatzi laroi. Ba, bi neska nik ezagutu nituen, ba, hori ez, maite mindu zirenak, ekizutenak oso historio polita, bat ahondarkoa eta bestea kanpokoa, Andaluziakoa, eta gero ja, ba, bueno, ba, ba, gogoratu nintzen nola sartu ziren heroinan eta hori dena. Hori esan nahi nizu, ni eta droga epidemiaren inguruan da hola idatzita, ez da, zure bai, opera hau. Bai. Eta zuk barrotikan hori ikusi dezulako da, zeatikan, oain kontatzen nahi zea ez, ezagutzen zituen zenitulako bai. Bi neska hoien bai. Historia, hortik atea zenun?
Bai, bai, historiari oso presente izan dugu gukan, Ondarrun eta, bueno, kostaldeko herri askotan, ez bakarrik kostaldean, barruan ere, bai. Bai, Euskal Herria... Euskal Herria, bastante. bastante. Bai. Eta bai, egin nuena izan zen, gogoratu nintzen, garai hartako jendearekin, historioekin baino jendearekin. Zeni nahi nuen, jende asko hiltzen hor, Ondarrura joten mazarete hilerrira, handago hilera oso bat, hogeta amarruteko jendearekin, ez? Hilera oso ba. Edo generazio bat, ez da honu? Eta bero ba ahaztura dator, ez? Iesarekin hiltziren. Horren ahaztura dator, eta nik nero, bueno, ba, hau, eta hau, gogoratu, ez? Jende hau, eta ze bizi izan zuten, eta nola hiltziren, eta horregatik izan da.